Arratxaldon, ze modu, gaur kontu kontari biliko gara bestak beste zientzia kontuak, anagalarra eta teknologia berriak maite goinirekin. Eta aurretik eskortan daukadan liburua, egilarekin, usua, arratxalde biurguneko re. nasara eraman goa Bai, biurguneko nasara ateratzen ginen, goizero marrileko metrotik, eta bizatzen ziguten, biurguneko nasa zetorrela, eta da... Ba, ematezun mehatxu bat, hala egunero. <laughs> ipuñak izango dira, e, liburua, eskuartien, klaro, e, ipuñak literatura esaten dugunean, zer iburuz egiten dugu, liburu bat iburuz egiten dugunean, e, esango nuke bizitza dagoela hemen, edo bizitza behintzet ikuspuntu batetik e, ikusten dan bizitza, neska euskaldun bat izango da protagonista, baina madrilion bizi da, hmm. da bere inguru guztia, ez da? Hmm -hmm. Eta bere sasoia, eta bere seguraski klase soziala eta barreta bar. Bai, bai, gainera hori bizitza esan duzu, e, bederatzi ipuin dira, amar urtean zehar e, idatzitakoak, bai, ahotsa lur izena du eske euskaldun bada da, eta, bueno, zer ikusi haukan ere bilak erarekin, e, ni Madrilen bizi izan nintzen amar urte, eta amar urte horietan idatzitako, idatzitako ipuinak dira. Bai. Ez da zure lehenengo liburua, usua, eh? Ez, eta hirugarren irugarren liburu honetan, e, ipuinak datoz, hmm. ipuin moduen, e, ikusten zen, beste beste, e, esango dugu, ipuin bakoitza, ipuin bakoitza da, baina badaude loturak. Ipuinen artien, hmm. taleku komun batzuk egongo dire, eta bulego bat egongo da, eta lankide batzuk egongo dira. Hmm. Eba, daude leku komunak, e, bebai, hmm. nahi dut esan izan zitekeen agian liburu bat bebai, baina ipuin moduan dator. Hmm, bai. Nik asko eskertzen dut, eh. Dinot e, ipuinen eh formatua hau baina zerbaitik ipuina? E, nire esparru erosoena erosoen sentitzen naizen esparru ipuinak dira eta e, horrela egin daude gainera, eh. E, e, liburua dira kasualitatez zenaitu bueno bai itzi delako momentua argitaratzeko beka baten ondorioz eta bar, baina ipuinak izan dira beti banaka sortutakoak eta banaka landutakoak, eh. Gero ere emana izan nionean batasun hori, ahotxa ba, bera izango da, ipuin batzuk aldatu nituen horretarako, edo, edo marri izango da, baina e, ipuinak bukatuta egotea banaka. Bestela tentazioa egon daiteke, ipuinen bat salbatzeko ba, inguruko ez, e, sostengatzen dutelako, baina e, saiakera izan da hori... E, ipuñak izatea autonomoak eta irakurri daitezke lehenengo bukaerakoak eta gero hasierakoak e, ez dauka baina badauka hori batasun ematen dio hiriak ahotsak eta bai ahotsorren aldarteak edo izateko erak edo bai Bueno, nik esango dizut, e oso oso gustera irakurri dudan e, ipin liburua e, izan dela eta momentu batzuetan eta joango gara hitz egiten e, bueno ba ikusi dut neure burua e, ez askotan hmm. baina e, ikusi dut neure burua baina ikusi dut nire kontraesan asko be bai liburu honetan e, pertsonaiek protagonistak berak e, izango hmm. dituenak batzuk gogorrak be bai iruditzen zait eta iritsiko gara baina e, baten bat datorren datorrenien ez duzun nahi baten bat E, zeu jarraitzen da bilenien, esate hmm. baterako, e, gertatzen dena, ezta, ipuinean zer gertatzen dena, eta joango gara horretara, baina e, pentsa arazi, nola gauden ez dituta, seguraski, eta zer nahi dugun edo zer pentsatzen dugun, eta zer dagoen hmm. kanpoan gure kontrasen guztiekin. Bai, gainera, bueno, zu interpelatua sentitza, on, e, bueno, logikoa ez, esan, lortu badut, oso ondo pozik, e, bai, bai, e, Protagonista, emakume txuri bat, ba, berrogei bat e, urtekoa, bueno, nina izena. E, ez hitz egiterakoan, aurkezpenean hitz egiten mozorro ez, e, askiago sentitzeko eremu moduan, literatura, nire egia batzuk esateko eremu, eremu moduan, e, baina aldi berean esaten nuen, e, narratzaile moduan muga edo badudala, dala, Ez mozorrotzen e, nire privilegioen biktima izan daitezkeen oietaz. Mozorroa badelako kritika bat edo badelako batzuetan burla bat. Ba, gizonak emakume ez mozorrotzen direnean bezala inauterita, batzutan e, ez da, e, parra egiten digute edo ba, hori ez egiten. Orduan, egia e, pertsonaia guztiak mugitzen direla klase, genero, kolore, jatorri, beretan edo. E, Esaten, ez nun, azke, bai, batetik. eta azkenean zidura asko demora guztian nire buruaz mozorrotu naiz. Zene, e, nire buruaren mozorroak dira. E, Mozorrotzen zarenean zure alde bat erakusten ari zara. Mozorrotzen ez zarenean ere bai. Ez, duz, ez dituzu zure alderdi guztiak erakusten demora guztian. Orduan, ipuin bakoitza izan daiteke, eta kon, kontra esan batetik, normalean, E, askatu ezin dituan gauza hoiei buruz idaztea idazten dut edo hori da nik literaturari idazten dudanean ematen dioan funtzioa e, e, bizitza errealean dauzkadan ezintasunak e, askatzen dituan fikzioaren bidez leku askeagoa delako horretarako. Formari dago kien gustatu zait, e, usue, e, saldi laburrak adindoan irakurketa bata, hmm. E, ez gion izatuta eta elkarrezketa moduen, e, pentsamentuak tartekatuta dauden niri literatura mota gustatzen zaidalako. Esan nahi mm -hmm. e, adi egotera behartzen zaitxu bai irakurle moduen. Hmm. Bai, bai, e, bai, indaiteke beste motak bateko autua, eh? baina egia da, e, liburu honetarako, autua izan dela baita erreferentziak egiteko orduan, eh? E, ba ez dakit, Mary Poppins ez dakit, e, erreferentzia nahiko mainstream edo nahiko zeak dira, e, lehen kolpean etortzen direnak dira, ba, pixo bat kolokiala da, ez guztiz, baina bai, hori, e, ba, lortzeko esaten zenuen ritmo hori, bai. Bai, autu, autua izan ziteken kontrakoa, eh? irugarren bueltan etortzen dena jartzea, eh? baina liburonetarako ez, ez bestea. Eta uste dut gainera kontraste pixka bat egiten duela. E, zebatzutan ze batzutan gabiltza hori diskurso oso potoloekin, eta mm, ba, azalduko dira agian, agian lortu baldin badut agian e, gurutzatzen gaituztelako, baina gero gure egunerokoan gauza horiek beste modu batera lurrartzen dute. Eta... Oso lur tarra da lur, bai. bai. hori, e, <laughs> e, datorki ona, e, mm. bueno, ba, e, esaten duelako eta e, ikusten dalako hemen be bai. Mm. E, sekretu bat, kafe <laughs> kontatu edazuna, honek <laughs> sekretuek <edazuna, honek risa> kontatzen, kontaten. E, Azkan zeuretza <laughs> e, usue, eta purtsu bete esan Lotxatutan abilu bai, aurkeztu beharra, mm -hmm. azkanien dalako. <risa> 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 eta etzan bez agian e, nagusia, ipuñak idazten joan zara, horregon da, gero, <hazitza> bueno, basari bat egon eta kaleratzeko e, aukera hori, <hazitza> baina, bueno, apurtxu bete lotxa horretatik zabiltze, bai. Bai, bai, guztiz, baina, bai, guztiz. <hazitza> Ni bera intxe zango nioak emendu guztiz, ari ez irakurri, <hazitza> Zindez, ez ez, ez indez, ez irakurri, baina, baina, baina bai, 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 lotxa, lotxa, lotxa zea hori. Idazten duzunean, nik uste, bale, ez da argitaratzeko, beti daukazu hor buruan nor, norbait, irakurriko luke norbait, zure irakurlea, ez dakizuna non bizien eta noiz bizi den hori ere bai, eh? Nik uste idazten dela konplizeak bilatzeko edo gauza batzuk kutsatzeko, baina egia da eh, ez nengoela publikatzeko klabean, hori, amar urtean zehar idatzitako ipuñak dira. Azkenean, eh, aurkezpenean ere esaten nuen, eh, nik ez daukat idazteko denbora. Nire bizitza lanak, gero oain nume badauka, ez, ez dauka denbora. Eh, Baina, bueno, nola prekarietatean bizigaren baita ere, ba, hori e, lagun batek esan zian bia beka dago, lagunduko dizu, Ignacio Aldeko, Arabako Diputazioak ematen duena, orkestu nintzen, eman txiaten, eta orduan idazteak hartzen du lan kategoria. <laughs> orduan, mesedeak eskatu ditzakezu idazteko. <laughs> eta horrela e, joan naiz e, liburua, liburua egiten, ba, beste denborarekin, ba, nire amaren denborarekin, nire bikotearen arekin. Eta horrela atera da, atera da liburua. Eta gero, bueno, da beste lotxa mota bat edo, baina niri... Eta beste entzutea ere batzutan mm -hmm, e, e nik gauzei buruz hitz egitea arriskatua iruditzen zait. E, ze da, liburuan egon daitezke gai hoi guztiak esan ditugunak, egia horiek edo zalantza hoiek, baina zuk entregatzen diozuna irakurleari, da mozorroa edo artifizioa edo zuk hortik eraiki duzu eta horrek funtzionatu behar du. Eta horrek transmitituko dio edo ez zerbait irakurleari. Orduan neri oso arriskatu iruditzen zaik desatea, bueno, nik esan nahi izan hau. Edo zuk irakurri behar duzu beste hau, bueno, hori irakurleak ikusiko du. Bildu raundia ematen dizu idazleanik buruan daukat ez bakarrik hori datzi du dana. Baizik eta atzean dagoen guztia, nire urrun bilo guztia, nerez zarata guztia. Eta hori ez dakizu hor dagoen edo ez dagoen. E, da, e, usue baten bateri e, oparitzen diozunean liburu bet badakizune gustatuko zaiona? E, eta zuri irakurtzen e, pare bat lagun etorrez zaizkit burora. Mm e, ia eurei e, liburu oparituta pare bat etortzen zaien, iruditzen zaialako badaukala liburuak. E, ez zer zer, orain daukagun eh, olatu honetan e, durango dator, eta mm. aurton liburu asko, mm. liburu hon asko, eta, bueno, ba, dandantzat lekorik ez, behar iruditzen zait, liburua badala, badala berezia, eh, esan dugu, eh, bederatzi ipuin, lotuta egongo direnak, e, oso pertsonaia indartsuarekin indartxuarekin zelan idatzita da dauen, eta zelako geuzek esaten zuzen, ezta? Eh, prekarieta teori, mm. Baina klaser taintasun sofistikatu baten instalatuta gauden ona. E, uste dugulako hori garala, baina gero ez daukagu denpararik ezertarako. Ez, eta lur gainera, iruditzen zait, hori gurasoak agian dira klase hartainago, edo bizial izan dute fantasia hori edo realismo gehiagorekin, urrengo belaunaldia, gurea, txene, <laughs> gehiago egon gara, e, gure gurasoen klase ertaintasun hortatik edo bizitzen, eta hori zuke zen uzun, ikasketak dauzkagu, kultua gara, hori e, guztia, baina gero daukagu prekarieta, behar materi, baina uste dut lurren prekarietatea klasea arago ere e, badoala. E, azkenean, e, zu emakumea baldin bazara eta feminista izan zaitezke, baina bizi zara mundu batean ez dena horrelakoa. Orduan, nola funtzionatzen duzu mundu horretan? E, talke egiten dutenean zure diskurso guztiek eta hortik sortu duzun moralak, talke egiten duenean kapitalismo gizon, zer da ona, zer da txarra, zer da txintxoa izatea, zer da gaiztoa izatea, e, araboiek betetzea, ez betetzea, eta horritza egiten genuen ere, erridikuloaz, e, nik oso erresia dela, e, segun zer zaren, ahalduntzen bazara erridikuloa egitea. E, ez dakit, lehenengo ipuinean e, hilekoarekin buelta bat, ni seguru e, zurretiko e, dole zaste ba naiz, edo afeitatzen ari naizela odola egiten bat, eta hemen mantxa bat, Ba, klasea eman behar baldin badut martxa horrekin, ningu dut txantxa bat, eta baldin badaukat, hilekoa baldin bada, egin dezaket txantxa bera eta klasea jarraitu, edo izugarrizko er, e, erridikula ingo dut. Zenet, e, orduan, erridikuloa ingo dut, zen edut. Orduan, iru zait, eta bizi dugula, arrisko moduan. Eta gian dela zerbait oso iraultzalea eta oso sublimea e, aldarrekatu beharko genukena. Eta uste dut lur, hor da bilela, hausardia e, hori eukigabe, baina konstiente ez daukala, esan nahi dut eukilezakela edo epikoa, publikoa eukizkero. Eta tarteka bat abilarik eta hori egiten, bai. eta, eta tarteka konturatzen da, bere kontra bai. esan guztiena abe bai, esan nahi dut, ez, ez da izango perfektu, ez da izango hau txperfektu, hmm. eta eh? e, arte bat leku batetik eramaten zaituelako, hmm. baina gero, plaf! Ate batzuk zabaltzen dienien, be... Salantza hori, ez da, hmm. zerre du berak, edo zer egingo genuken geuk eh, datorkigu hmm. burura bebai. E, momentu baten, hemen esaten da, em, ironiaz sabiltzala e, egile badabilela ironiaz bai, baina ez dakit zein zan berbiebez. E, Irakurrik eran, hmm. beste liburu batzuetan nolako, beste, beste lako ironia bat azko hmm. zageriagoa dalako. Hmm. Eta segurazki ironia izango da berbie, e, baina ez dakiz zen, zen. E, bai, usted. nik, e, mira, eske, <laughs> gra, ez bai, grazia ematen dit, e, e, grazie, e, grazie ditz, e, e editoriarekin karri, eta ipuño ni buelta batzuk, eta baita esaten zian, bueno, ea lortzen duzun, umore hori lehenengo ipuño, eta nik ni klabe hortan jartze ba naiz, ironika izan nahian, edo, edo umor, ez zaita ateratzen. Ez da, nik ez dakit ironia daukala, liburu horre, edo, zuk esaten badiazu zu, ba, sinisten dut, baina esan nahi, Ez da gauza bat nik idazten ari nintzela bentsat, bueno, ironia, edo, edo hemen umorea sartuko dut. Ni batzuetan oso serio idatzi ditut gauzak eta esan, jo, kriston parrak egin ditut, bai. Esan egin ez dakit, ba, gian da, eh, ironia da, ez dakit. Baina bai, nik ere badukat zalantza hori esaten didaten ean, bai, <drawings> ez dakit. Gauza ba txok, ba oso serio da zelako, baina esan dakue, nola kontatuko nuko, baina gian horrela kontatuko Hmm. ke eh, pasartori pasart bulbari buruz berbetan gabiltzen nien edo, edo bueno, auskalo ez da. Lehenengo eh, ipuña ipatu didazu, gehi euro izan burupean, eh, daue, dago, eh? arketarako tartie, eh, laguntalde bat izango da, esan dakue Madrilen eh, hmm. gontzien batera, bakoitza gazteagoko harrema noiek, hmm. gaur egun hmm. eh, nola dauden, eta zelan estaltzen dugun, eh, azkenien gertatu dana, bueno, bakoitza bere terrenoera mm. du bai, eh, hmm. Bai, ze, Ibonek, e, Ibonek gainak aurkezpenean esan zuen berari liburua morala iruditzen zitzaioela. Eta hor, lagun arte hori, azten danean ere du, barkatuko gaituen lagun arte bat. E, moralaren arazoa, noiz zara ona, noiz zara txarra, ba, dirudi, uno, dirudien, no, ni, bai, e, nila enaiz katolikoa. Zene, baina, e, katolikoa ez izateak ez zaitu moralaz libratzen. Morala daukazu, katolikoa ez izateak libratzen zaitu barkatzen zituen hortaz. Ze, katoliko batek badauka, nork barkatu, nik ez? Orduan, ze, kulpa, ez kulpa, e, culpa, es culpa, kontra esan moral hauek, asko zaiagoak iruditzen zaizkit, da uste dut hortik ere badoa liburua. Zer, nor, nor barkatuko nahi <laughs> Eta, do e, bueno, azten ba, da, eh? Irian, e, bere lehenengo egun, madrilen estate baterako, dago goratzen hasten da, lehenengo egune leku danatan, lagunen baten etxeragu ez. Mm -hmm. Orduen, mm -hmm. sentsazio hori, ez daukat etxerik hemen, mm -hmm. baina guk beti daukago etxea. Mm -hmm esaten duzuna, ez da? Euskal Herrian hmm. etxe egongo da. Hmm. E, gero nagia ematen digun arren gero afaltzera, <laughs> etxera huelta <laughs> baina etxea badaukagu, hmm -hmm. bai, e, eh. e, hmm. ez da egia bez ez daukagunik etxerik eta zerotik hasiko gara na gure biporrok ez dute esan nahi e, drogarekin hmm. arazoa daukan baten batek beti daukagula non begiratu dut esan hmm. bueno, bai. Bai, eta ir ir bai. ironia hori esaten zenuena ere e, uste dut badoa pixka bat horra or, zaltzen or, dela, e, biktimak ere ez dira oso bi, bik, biktima, biktima bak, biktimak bakarrik. Zene, e, edo emakume moduan jartzen garenean ere ez, ez gera, biktima tonta batzuk e, bildurra bakarrik pasatzen dugunak. Ez, ez dauka zer ikusirik horrekin. Baduka goi indarra, listagea, e, badaki zer egiten nahi atzetik jarraitzen nauzunean, badaki zer egiten nahi ni listagoa naiz zu baino. Zain, orduan, biktima hori ezberdina da. Ez da, ez da bildurtuta, eta uste dut igual batzutan horri ditzen diogula ironia ere. Zain, ez, horri. E, e, kaptatza izango da, bigarren hmm. ipuina, hor e, egingo duzu horrelako, bueno, madriletik joango gara, gau hmm. bai protagonistarekin eta kalez kale, eta hmm. eh, zelan ibiltzen diren, bueno, bolondrezak eskatzen geuzek, eta ne. Ne. Eh, ondo. Hmm. Ja, e, amaiera guztietan azten zara lako, lehenengo ipuinen, eta bigarrenien, Hmm. Irugarrena, e, autobeltza, lehen esan duguna, em, oso gogorra egin zait, e, hmm. barrutik mugitu zaidalako, oso desatxe gina, iruditu zait, autobeltz baten gizon bat bere atzetik doalako, hmm. Hmm -hmm. eta oso desatxe dalako, mm. guztia. Hmm. Baina, zuk badakizu bat ematzuratzetik da bilena, eta hmm. tarteka prestatu zaitezke bai, Hmm. berantzat badakizulako horregongo dana. Hortu hmm -hmm. tanok ditugun hmm. ez dugu bakarrik egon nahi gustatu nahi dugu e, nazka ematen digu, baina, klaro, e, zer bombadan, da borze bon badan ipineri. Epikoak izan nahi dugu, baina ezin dugu batzutan ez daukagu e, publikorik ez daukagu indarrik, e, edo nahi dugu izan, baina nahi dugu baita ere hori maita gaitzaten, e, pentsa dezaten persona heldua garela, pertsona e, a, inteligentea garela, baina pertsona heldua izateko, zenbat, hori bueno, ere egin dugu, zenbat gauza egin behar dituzu. Ezen edo, emakume bat, berrogeita marrekin, umeri gabe, kontzertutan, soltera, eta horrela, heldua da noiz bait? Eldutza hartuko dute noiz bait? Eta gero, autobeltzarena, desatxe bai, Baina, zemat bueno, ez dizu galdetuko pertsonalki, baina esan, zemat aldiz gertatu zaizu, zemat gertatu zaigu, e, edo kotxe bat egiti jarraitza, edo, edo ez dakizte resatea, eta ipuño hortan galdetzen du ere, arriskoa noiz gauzatzen da. Arriskoa zer da? E, bortxatzen gaituztenean? Edo, ja, ja gauzatu da arrisku bat, kotxe bat gure ondoan dagoenean, arrisku horrek ondorio batzuk okitu, seguru. Eta gero, zelan zaten zuen, beldur hori, gure mm. barruen instalatuta dauna, mm. ez ziketaz jaso dugulako, mm -hmm. eta orain esaten dugu, eta ez dela justu, ez beldurtu behar naiz, nita, eta zerbaitik bera, ez zintagrak mm -hmm. beran etxien, ni molestatu barik, mm -hmm. baina beldur horrekin, bizi gara, bai. guapatik zorrarako bide hori mm -hmm. balak igulako zain dan, mm -hmm. mundiala da, e, usuebe, bai. Baina jakiteak ere beldurrak entzen dugu, Eta horregatik e, erantzunak uste dut ez da duela liburuan, eh? ze lurrek ere egiten du gogo eta hori, jo, ez daukat bildurra, eukibarko nuke, Ze, hau arriskutsua da, baina aldi berean ezagutzen dut, ba, hau badakit kontrolatzen, edo ez dakit, edo badakit, edo... Orduan, ori, ez nuke beldurra uki behar, edo bai, edo ez, edo... Badago olako zea bat ere bai, ez, ez erantzun bat, hor. Badauzkazu erantzun batzuk, ba hori, esateko tipoari esateko ba, ni nahi zu baino mila aldiz lista, ba, bale, horre baino. Baina gero, hori, guapatik zorra da, badakizu noiz iritsiko baina zorra hori dakizu. Bai, zei zango da. da. Zei da. Jo, jo amaitzen da, noiz pentsaten zu kontrolaten zune, baten bat bai. <laughs> asarratzen ba, nien asarratuko, baina besti ez dakit segatutuko dan bestarekin eta berreta bar. E, e, edo edo, edo barregarria ja iruditzen zaizu. E, tipo ahiten e, ari dena. Na? E, kontuz. Bai. Mm, batzutan, bai. bai, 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 ikusten dituzu hor, beraien antzerkiarekin, ja, hogeita marraldiz ikusi nah, dezuna, eta ez dut, bera, hain ningo ez hau, eta horain hau, eta horain hau. <laughs> <laughs> kipo bat, Gustatu zaite, bai, e, apurtxu bat, mm. bau ez hortik, eh? Mm. E, bueno, gure klase ertain, ba, e, bai. bueno, da klase ertain esango, e, bero gailurik argirik eta janarik etzai gulako faltatu izan eta etxe bat, bez? Mm -hmm. e, Prekaritate hori, balan mm -hmm. asko egin behar dugulako, ur mm. bihar restak egulako be, non egon mm. eta barreta bar, eta bar. Mm. baina gero eskale bat ikusi kalien, eta, bueno, behintzet hori baino beto gauz, ez da? Mm. Bai, baina baita ere bildurra, Ze gu oso klase ertaina gara, baina e, klase ertaina beldurra da, eta antxietatea da. Gure belaunaldia, e, bueno, eta ondoren batzuk, antxietatearen belaunaldiak izan gara ere. Ez, ez denekin bi lan aukiko genuen edo, edo, edo eskale hori izango ginen. E, nominapeko lan bat eukitzetik ez ezer eukitzera ez dago asko, oso gutxi dago. Ez baldin badaukazu gurasoen hori esaten... Agian gure segurtasuna gurasoak izan dira edo gurasoen batzuena, eh? egiten nahi naiz, horretik izate dute no, liburu da, ba, ni nire klasea, nire zirkunstantziak edo. Edo zera hori, oso klase ertaina, oso klase beldurtia da, ematen du galtzeko bakarrik daukala. Gero beste ipuin mundial bat, eh, Manuel Letiñak, Letizia gongo da berarekin lurrekin bulegoan gero jakin godu guagertuko mm -hmm. dalako barriro, beh? Mm -hmm. e, Kriston tipa txungi eda, eh, <laughs> konjuntatuta, eh, manoletu inekin, kriston da eda, txungi eta momentu baten, eh, eitzen zu, beran, deskribapena, eta horri dana, zu egoitik bera, neunai, benetan. Bai, eta ni... Neunai! <laughs> esan dut! Bai, <laughs> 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 eh? <laughs> bai... Eh, karo, da lehen esaten genuen hori, eh, vale, gu badakigu agian feministak nola izan, gure buruan. Baina gero egunero, egu, egu, egunero nola egin no dugu hori edo, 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 edo nola izan gara txintxoak? harreman sexual heterosexualak baino ez. Beti ezagutzen duen norbaitekin, beti preservatiba erabilita, beti sentimenturin bat tarteko, beti osasungarri, beti alai, edo pixka bat malenke honiatxu, baina pixka pixka bat. Horrek horrela behar du, e, eh, ba, askotan entzun dugu, danok hori horrela dela, ez eh, kontzertuak dira bere gaztetasunaren eremua, izerritan asko nahi, eh? bere belaunaldi betiko gaztearen ezigiluaz, jaialdiz jaialdi, josten ditu bere hori txapenak, eh, luzaroan edo ditu, e, eh, kendu gabe eskumuturrekoak, primavera saun, benikastin, bebe Music kajan gordeko ditu. Esan dut dago, zeiz pilu <laughs> Eta jarraitzen niko... du, eta jarraitzen <laughs> du neu izaten. Hori <laughs> vale, ez <et> dut esplikatuko, <laughs> esan dut, er, idatzitako esplikatzea pixkat, baina bai, da, neska bat txintxoa. Esan dut er, ez, esan digutena zertzen izatea txintxoa. Bai. Eta bere aurreritziekin, bera horreritzirekin eta e, bere gaiztakeriekin, gero gaiztakeri puntu bat da iritziko bai, no, baina baita ere, bere supervivenzia super, e, e, e behar du e, honetan. Orduan zera bakiko dugu, denak izatea... Bai, bai, e, esan, e, e, nik ojala alba nu, eh? Esan, e, depilatu gabe jun, e, regla ateratzen maldin batza eta zikintzen maldin, ba, horrela... Esan, e, e, ja, baina ezin ez dut. Orduan, e, bizirauteko horregatik ez du zer, da, zer dago ondo, zer dago gaizki? Ose, nik enpresa batean gora egin nahi badet, zer egin behar dut? E, edo zerrez, baina xe, e, bai, bai. ez du nahi behar, e, Igo? Baina esan dakoa, e, neska honi, e, bueno, e, egiten diguna, eragiten diguna... Mm. Claro, un momentu baten zeo ze da eta eh ni naizelako hau noski. eh, claro, e? bai, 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 bai. E, baina zeo ze bertatuko da baten batek lapurtzen badio, errumana, errumani harra bai, dela, pentsatuko du, eta hori aldarrikatuko du, esaten dut, uff, hori egiten dugu. Danok, inkonstienteki, baina gero izildu behar zara, eta gero buelta eman, eta gero azterketa egin zeure buruarekin, eta barreta da. gara, baina privilegioak dauzkagu baita ere, hor hor, bai. Prozesionariak, ze ona, tarteka eskubida daukagu, edo ez, burua galtzea, segundo bat. Bai. <laughs> bai, ez eskubia eta beharra, eta beharra segurazki, bai. Bai, zehola araututako eremu batean, et, eta bai, prozesionariak bada abadan nik eukitzu duan impulso hori, eh? e, oera noa. <laughs> eta <ena izaterako. laughs> ja, bai, uste dut, dela, atzera, u, m, liburu osan uste dut dabilela etxearen kontu horrekin ere, eh? non zaude etxean, non zaude zure lekuan, eroso, zure arauen arabera, iai, iai, inon, ez. Zer familia egia esan duzu, badaukagu bueltatzeko leku bat, bai, ostra. Familiak eusten gaitu egia da, baina kuadriak eusten gaituen moduan, baina ere, itxi ere bai, e, eta arau batzu jarri ere bai. Eta, eta esan diogu gebre buruari, e, itxiko gara lako familiara, baina finkoak gero e, urrengo e, ipuina bulego horretan batuko dira, helen bueltak ebilidean pertsonaia batzu. Hmm. Claro, langilekara, proletarioak baina ez daukagu sentimentori, ez daukagu klase sentimentori, hmm. ez diegu alkarri laguntzen eta eta mm. banakagoaz. Hmm. horrela da. Eta oso gordina da horrela irakurtzie, eh? Hmm. Eta horrela gertatzen da. Bai, eta enpresa barruan ere, faktore batzun arabera, egongo zara, gorago berago, berago likidoagoa izango zara, edo ez, preskindibilagoa, edo ez. Eta hor nola defendatzen duzu zure burua, ez baldin badago kolektibori, ba, seguraski gaiztoa izan marko duzu. Edo ez. <laughs> Baina, Bai, baina moral horregatik da, labainkorra. E labain e etiketaren azpian da nabez, mm. E ez zingo delako egin. Horregatik, bai. Nona faldu nahi duzu, etxera guelta eta amalde baten, aizpa bestien... Karo, baina... E, baina azkenean... Horren beste maitasun. Bai, bai... <laughs> bai hori da... Eta bakarrik afaldu nahi dut, Baina, berean esaten du, ez, ezin du laberaiega la bizi, esan eh, hor dago... Zera, ze familiak sostengo ematen dizu, baina araua jartzen dizkizu, eta familiak normalean nahi du zuk gizartean arrakaste ukitzea, edo ez gaizki pasatzea, edo ez orduan arau emal, izango dira araura ematen zaituztenak ere, e, orduan etxean ondago, hori da etxea, edo da etxea Madrilen bakarrik zaudenean, baina baita ere kompetentzia horren barruan, eta zailtasun hori, etxea aurkitzeko zailtasun hori, demora guztian. Arroztasun hori, eh? bai, nik uste ta... Eta arrotza izateko beti okiko duzu aukera gehiago, ez, baitu, ez baduzu kanona betetzen. Beti, izango zara arrotzagoa. Eta heldua gabeagoa, eta erridikuloagoa, eta hori guztia. Eta errematatzeko bizkarrez, guau. Amatasuna. Guau. Amatasuna baina, ze, ze kontatuta ipuin honetan e, gertatzen dana, eta esan dako, e, sentimentu hori, nik asieratek izan du e, azken ipuinan be bai, E, jakin nahi nora zen? Nora doan egilea? <laughs> jakin nahi nora doan ipuina? Eta bestalde, uff, angusti hori, ba, ez talako eh, amatasun normal baten e, eh, kronika. Bez? Ja, nik uste du baiet. Er, ez dela hain amatasun arraroa, eh, agian arraroa ba... Kontatzen ez dena, seguraski. Hori, hori vale, agian, baina, esan, er, karo, berriro arroztasuna ez, jakingo duzu zeregin. Umea jaio, bezain prontozuk, jakingo duzu zeregin, umeak esango dizu. Ja. Ez. Bueno, oneri <laughs> etzioan esate. Eta lurri ere ez. ez. Bai, amatasun bat ere, bai, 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 bai arau batzuk ere amatasunean, eta berriro, arroztuko zara, etzaren eina... Hori ez? Amazara ez dizu pegatzen, esaldi hori. <laughs> bai, e, amatasuna gaina, e, suposatzen da, elduago egiten zaitu horrela klik, Eta ez da egia hori ere. Amanekatua, egongo da. Egon Amanekatua. Pentsaten. albako humie, hain gertu da baina hain ekatuta da, beste izango daltza. Bizirik egongo da. Hilko da. Baita, esaten esan du, idaztea dena. E, nik ume ezin dut idatzi, ezin dut irakurri, ezin dut kontzertu ezara naiz nahi zeldu, asegur aski, jaren nahi zelako mozko hortzen, nahi zelako joaten, ez dudalako ia ezer dibertigarri egiten, umearekin egotea ah, esan dut, a ber, E, e, Ola ematen du da mutzen zarel, ez ez da hori, baina, baina ere etxamarko dugu. Ez, batzutan bai, ez, aspertu egiten zarela, edo, esaten ez zala, ostras, nusartu nahi, nire bizitza hau, edo, edo bakar da, bea, nunda gure da, bea. Lasta jarraituko neuk e, e, pulserak e, koleksionatzen, zu egon, usioa pa, lasta, e, asko osatu dut liburuarekin. E, biurguneko nasa, eta, bueno, esaten gabiltzena, hau azkenin ikuspuntu kontu bat izaten da, mm. niri gustatzen zaidana, mm. ez da ona, eta ona dana agian niri etzait gustatzen, mm. baina, hau, bietatek iruditu zait, eta <laughs> eskerrik asko tortziarren, telebiztatzen abadak <laughs> izu. Estanierra, izate. Buka, bukat... <laughs> Zer, azkar, oso ondo eskerrik asko. <laughs> bai, super supergustela, oso gustu oso gustera, eh, Usiba Elkarregaz egonda, ez dago ezetuta eta be, bueno, ba, liburu ederra u eh, irakorrita. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuri, eski, kaina kaira maira noa, Maite Goñi ta Ana zain. Ana Oso ondo, ze muzu? Ba, gustora, Ana ta bizok zugas gaur. Ba. Ana ni gustarago, ja utzi didazulako ondo ondoa, Bai, bai, zain ondurango noiz iritxiko erosteko ta erosiko diet. Beste askoren, baina irakurri uh -huh. bai, Ja e, ana bada gainera irakurri sutxue orduen bai. eginda, e, bai ni edo pentsatuta daukat pare bat e, bai. Uh -huh. e, Glasgow COP26 bai. amaituta klima larrialdearen e, bueno, ba, goi bilera hori e, amaituta ustez ez da hasbete inor bez. Ez. asko. Bai, bai, espero izatekoa zen, eh. Bueno, nik neukan ola esperantza gehiegirik. E, garbi dao, baina ondo dagoa behintzat e, verbalizatu berbalizatu egin dutela eta horri buruz izte egin dutela, baina errega ifosien gaia hori oso oso zaila da estatuek konpromisoak hartzea kontuan izan da atzetik et, dagoen sistema guztia ba, horren gainean daola eraikita eta ze enpresa dauden hori dana bultzatzen. Eta morrontza hori, enpresa hondiekiko morrontza eta sistemarekikoa hor e, erabat independente hartzea erabakilak eta konpromisuak ikusten da zeztaia ban. Kasu honetan behintzat e, maian gaine jarri dute, eta aipatu dute, eta bai doa bueno, ez ez, ez dute hor dago eman, baina behintzaten bido bat bai, ba, e, bueno, zer jungo diala adibidez ikatza gutxitzen, ez? Ez dute lara biliko, baina jungo diala gutxitzen, eta eta bueno, batkoma bosteko graduko igoera hor muga horri eutxi diote, bat koma eta biren artekoa aipatzen zuten Parisko akordioan. Bai. Eta, eta orain gonetan, bat horri bakarri begiratu diote. Bi arena ja, ikusi dute ez, ez zintzala. Horto, bueno, hai elementu batzuk esaten zuena. Jazin da ezkutatu, ez? datuak, haindia agerikoak, baina, bueno, kompromisoak bai ikusten da, oso motz gelditu diala eta jende asko azer bereziki Afrikako eta, bueno, herrialde eh, pobretu gehienak eta uarte edo E, itxaz maiaren ioerarekin gehien sufritzen ari direna. Ibilez ere telan zen, errai fosiliak eipatu dizkirazku bai. e, ikatza nabarmenena, baina metanoari buruz asko entzun dugu, bai. eta gaza eta petrolioa, e, bueno, erri indigenak de hor zintzilik, bai. e, nondik helduko diogu? Uaz ez aia, bai, daude, da azkain Oso interesgarria da, eh? Gaiz gai joan Bai, bai, bai zaia. Ba, adibidez, abiatuta metanoa, metanotik, metanoari lotuta, Bueno, aur, lehenengo gauza esan behar da, dala, erregai bat, en, zeo biak baino, berotegi efektua ondiagoa daukana. Mm Hogei -hmm. aldiz, efektua ondiagoa. Zein da bere alde, ona, txarran barruan, ze efektua oso da txarra. Ba, alde da, oso azkar degradatzen dela atmosferan. Amar, amabi urtetan ja, desagertu egiten da. Orduan, iturria, mozten bada, oso azkar nabarituko ditugu efektuak. Mm -hmm. Ze hobia gelditzia baino, askoz lehenago topatuko deu, ba, batko koma horretara iristeko galga edo frenua, ez da? Mm -hmm. Eta horregatik, e, bueno, ba, baita ere da interesantia. Baina askotan metanua zitzeiten danean, ba, zentratzen da fokoa jartzen da ganaduan. Eta horrez tabai da asko sortzen dira, bereziki ganado intentsiguak eta estentsiguak ba, oso modu desberdinak dauzkatelako ingurumenarekiko, e, gero ba, ez metanoa bakarri baizik eta bestelako gazak eta isurtzen dituztenak eta ze baliabide erabiltzen dian tartean ezin ez da konparatu baina dana saku berean sartzen dute eta e, proposatzen dituzten neurri teknologiko edo bai e, hauek partziala diren hauek, ba, zenbat metano, zerrekin metano gutxi jo e, isuri dezaten. Adibidez, ba, elikadura zaintzea, e, hartzen duten elikagaio horri gehitzia geigarri batzuk, metano gutxi jo, e, isuri dezaten behieko. Adibidez, ba, alga batzuk ikusi dute, ba, horiek naztuta ba, gutxi jo. Genetiko kire, aukeratzia arrazak. Animalien gazak direla. Bai bai, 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 Hori da, bere digestioan, bai, hori zetezan, E, beren digestioan e, askatzen dute metanoa ba, Ba, bueno, agu, pues, bezala. Uh -huh. Eta metano horrek esan bezala, ba, berotegi efektuari laguntzen dio. Beste bat izan daiteke. Da, nola da. antolatuta dagoen kontua, Klar. e, horrela delako da dana pilatuta, dana batera, eta barra. Oh, ba, Bai, bai, Eta gero gugure helikadura ere aldatzea, ba, da beste aukera ba, noski. Bueno, ba, hainbeste bai ez da baidatzen la kanaduaren kontua, total. Gero e, badaude beste ikerketa batzuk, ez direnak hainbeste zabaldu eta ez direnak hainbeste e, jarri maiganean eta bizaratu, eta kontua da, metano isuri handienak direla, gazan e, erauzketan eta petrolioaren, ja, petrolio eta aien deribatuen eta erauzketan sortzen direnak. Erauzketan biltegiratzean eta garraioan. Eta hor adibidez badago neska euskaldun bat itziar irakuliz, eh honek egin ditu ba satelite bidezko neurketak e, detekzioak egiten dituzte, ba, ikusteko ze gaz isurtzen dian atmosferara, eta hor ikusi dute metanoak ze jatorri daukan, eta argi eta garbi, metano gehiena ateratzen da hortik. Egon zinen berarekin Bai, hori da, eta ez da, oh, gu, mai, bai, bai, e, bueno, ni beti maite mintzen nahi elkarrizketatu ez, orduan, da, <laughs> bai, itziar, bai, eta ez, ba, berak ez. Zer ondoen bai, nahi labakarra. <laughs> bai. Arri zaiola, nolatan, ez zaion horri, ez, e, ba, neurri di jartzen, ba. eta, eta berez gaina, datu horiek ikertzen, eta munduan, lau talde baino ez daude. Garbia da, ba, ana, erantzuna oso garria da, claro. Da, interes pila horren gatik, eh? Ba hori da. Eh, asko ez errexagoa da sartzea ikusten ari garen oiekin, eta nekazaritza munduarekin eta ez, enpresekin edo bestelakoa ekin, ez? Ba. Orduan, ba, betiko gurpiltzoroan sartzen gara, honetan ere. Hori da, ez? Ba da, beste adibide bat, sistema ba, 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 sisteman, beste. eta gero nola desbideratzen diren, en, baita ere, ez da, bai da gaiak, ez da? Baina berku no zaten e, datuak duten pisua, bai. guk e, gailu guztiak izateko datuek duten pisua, eta lainu horrek bai. kutsatzen duen kutsatzen, guztia. Hori ere guzti. ba, guztiz. Hori ere guztiz ezkutuan eh? da. Bai, ez talako interesatzen, gauza bera ba. da, hor e, baina oso garbie da, da elektrikekin gertatzen da, ba. eta bestelako interes handiak daudenak. Asko ez errexagoa da, ba hori zeinekin sartu, ba nekazareiekin, bestekin, eta barrez, eta guk kutsatzen dugu, kafe hartzeagatik, ikutagatik, ona etortzagatik, telebista pizteagatik, Netflix ikusteagatik, dena. Bai, bueno, yeah. hor, Europako eh, taldeak, ez, Europako herrialdeak ibili da dira dibidez, ez da gaur egun, 2008 bat garren urtean, energia nuklearra, energia garbia haute dan, eta ja. Yeah. gaz naturala. No. Hora ere hori, eh, defenditzen, ez? Mm -hmm. ba, ba, Frantziak adibidez, aukalako bere elektrizitatea, oinarrituta, Orria. energia nuklearrean, dano dakigunean, ba, bai egia da ekoizteko garaian ez du lainundik inora ba, beste erregai, fosil, bueno, erregai fosiletan oinarritutako industriak adina isurtzen, baina noski egiteko prozesu guztian, ez? Ba, zentral bat eraikitzeko. Eta gero ondakinekin zertetatzen. Eta geroko Ondakin nuklearrena e, egin beharko dugu bigarren partea, e, egin genuen ian. Bai, e, bai. Bueno, Ametxe gaiztoak izateko moduko vai, kontu bat vai, vai, zarako. Vai, vai, e, azkanien hori hor geratzen dalako. Bai, bai. Hor dau. Bai, bai. Ez da hori desegiteko. Ba, zez. En... E, espazio Momentuz ez. Espaziora edo enterratuko dugu vai, edo itxasoan ba, azpian. Ba, Ba, hori, ba, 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 badakigu eh, horrelako eh, er, irtenbide teknologiko ez dutela berez. Gero mm -hmm. e, maitzarik, horren esperantzatan ezin deula egon. Beste gau, adibidez, eta horri buruz ere asko ez dute, eta garraioa deskarbonizatzea, ez? Ba, e, garraioa da azkenian, zeo isurien arduradun nagusia. Eta hor bai ba, nahi dute egin, eta jo dute, ba, elektrifikatzearen alde. Mm -hmm. Ba hori, berdina, en, soluzioa da partzialki. Uhum. Eza soluzioa daukagun kotxe bakoitza, ordezkatzia kotxe elektriko batekin. Zelektrizitate hori ere nunbaitetik dator, gainera jarraituko genuke, eredu bera elikatzen. eta garraioari lotuta zehobi xuriez aparte daude, Beste arazo pila bat, dala lurraldearen antolamendua, nola pi, auto autopilaketak dauden. Eta gero dia baitare alderdi e, kontsumismoa bultzatzeko, ba, emozioetan eta psikologian nola eragiten duten, ez? Estatusa ematen dizu. Mm uh -hmm. -huh. Ez da kotxeak e... kentzea. Gure guruetatik eta, e e gure oituretatik. honekin borobiltzeko, gero COVID kontuak ditugulako eta maitek be, gai interesgarri asko, e ingunumenaren zaintzan aipatzen genuen, herri bai. indigenak bai. e eta hizkuntzak duten bai. garrantziari buruz ere, hori ono, da, e, artikuloak plazaratu dituzu. Ba, haize, azkenian e dana da elkarri lotuta, eta, ba, bueno, berez klimari e begiratzen zaionian, biodibertsitatea zereari gara biodibertsitatea babestea ezinbestekoa da. Eta klimari lotuta dago, baina ez bakarrik klimari. Eta biodibertsitateari eusteko, oso ondo, e, klimari on egiten dion guztiak, biodibertsitateari ere egingo dio, baina horrekin lotuta daude baita ere pertsonak. Daude pertsonak bizi direnak eremu ba, aberats batean biodibertsitatearen ikuspegitik eta batzutan e, askotan Eta hori da aldatu nahi dutena, askotan gertatu da eremu horren balio ekologikoa kontuan hartu da, e, bertako indigenak eta herritarrak aintzat hartu gabe eta lurraldetik bota egin dituzte babesteko, lurra babesteko aitzakitan. Zer eta justu herritarroiek, indigena hoiek, herri hoiek direnean ondoen zaintzen dutena leko hori eta gainera Claro, askotan gertatzen da, erreserba edo izendatzen dute edo eremu babestu eta ja pertsonarik gabe dagoenean gertaliteke lurraren erabileraren lege batek de repente baimentzea ba horre egitea urtegi bat edo baso soiltze bat egiteko e, nekazal lurrak, enpresa hundiren bat izaltzea lurra, eta klaro, hori asko zerrexo da jenderik ez balima dagoan bizitzen eta espaldi bota balima dituzu ordan jendea bertan egotea ezinbestekoa da. Eta jende horrek hizkuntza dauzka? Eta hizkuntzak ere aberazasuna dira ez bakarri berez, baizik eta hizkuntza hoiek gordetzen duten jakituriagatik. Ta adibidez ikerketa batean, ba, aztertu dituzte, mila landare sendabelar bezala erabiltzen dituztenak eta haien erabilerak bakarri daude gordeta hizkuntza bakar batean indigena horiek hitz egiten duten horretan. Ta askotan hizkuntza horiek agrafoak dira, ez dire idazten. Orduan hizkuntza galtzen bada, erabilera galtzen da jakintza hori, hori. Jakituria hori galdu egiten da. Eta hori ikusi dute adibidez, ipar Ameriketan, e, zenlanda berrian ez, nintzen, ginea berrian, eta ego Ameriketan, Amazonian. Orduan, bueno, ja, aurre ikusten dute, 2008 marrerako, klimarekin bezala, e, eh, bai. 2008 marrerako dauzka jarrita helburuak ez da, ba, ikusi dute, izkuntzen, euneko hogeita markaldu egingo direla. Ba, pentsa, hizkuntza horietako bakoitzan jakituria ere kaldu egingo da. Orduan, herri tarrak dira babestu behar direnak. Ez eh, landare hau edo, edo baso hau. Baizik eta jende hori. Eta horrekin lotuta hizkuntzena esan duzuna, ba, bueno, hor e, badago ez, e, euneko bosteko langa hori, zaten dana, igoera digitala edo digital bai. esparrura pasako dena, eta hori lotuta dago hizkuntza baten bizirin darrarekin eta iraupenarekin, bai. ba, euneko, dauden hizkuntza guzti guztietatik euneko bostek bakarrik emango Orida. du. Hori da. hori digitalera, esan nahi du, hor, bai. bueno, ez bakarrik horiek, hor joango dira galtzen, ba, bai, ba, Afrika, eskaiago, ez, Ai, ta? bai, Afrikan adibidez, egin dute horrekin lotuta, bai. E, bat oso, oso polita, Adimen artifiziala erabilita, ari dira itzultzen eh, hizkuntza bertako hizkuntzak, Claro, herrialde bako itxada eskazak izan bat izkuntza, orduan, oie guztiak gaina ez dira ofizialak. Eta hizkuntza oien glosario teknologikoa eta zientifikoa sortzen ari dira, garai baten eskerarekin egintzun bezala, ba, bezak beste, izan dezaten bat aukera hori, ba, eremu digitalera pasatzeko, eta bezetik, berai dagozkien erabakietan parte hartzeko. Adibidez, lotuta hitz egiten ari ginen gaiekin. Ingurumen gaietan eta estrategiak eta diseinatzen direnean, askotan ezin dute parte hartu, izkuntza ere ez Bai, bai. ezagutzen, ez dauzkate beren izkuntzatan, kontzeptu teknikoak, ba. esateko modurik, Ez, ez da lako or, orain izendatu. Bueno, ba, adimen artifizialarekin izendatzen ari dira, izulpen lan hori egiten ari dira, ba, bertako biztanleekin, eta unibertsitateak eta pa, herrira, herriaren zerbitzura jarri dira, eta Afrikako ezak bat izkuntza, bai. honda, pikotan Baino, ari dira. Hor oso, or, oso zaila izango dute, e, hor bai. badaude baldintza batzuk, oso ezinbestekoak direnak, ba, igual, pentsa hue, mm, e, e, ikertuta dago, eta hori biblia eukitzea, eta bai. horrelako e, e gauza oso konkretu batzuk itzuli ta ukitzea, gure garaien ere horrelakoak baditu. Hori hasieratik ja, gainera. Hasiera gainera, ez? Baino bai badaude horrelako parametro batuk esaten dizuenak, ba galtzorian zauden egingo duzun pausori hori eta barrez. ez? Ta zoritzarre soitako hizkuntza askok ezingo dute e, e urrats hori eman, ba ez daukatelako, ba adibidez komunitate igual aktibo bat eta e, digitalki kompetentea dana. na. Orduan azkenean ikusten ari gara gai guztiak lotuta daudela, ez da, Eta, ba eta, bai. eta horrek ere egiten du esatezu babira eta digitalki ere ba oso garrantzitsua da ze ba iraunpererako hizkuntzaren iraunpererako eta gero zuek esaten zenutenena ez balin badauke izenik ez dago izana ere ez du ez hori esaten da euskaraz ba horrelako gauzekin oso luzeari gaitezke eta soritsarrez ba, e, nahiko berritsarrak daude ez e, arropetan bai, baipatuko dugu bat ona izango bai, dana, beste bai. Pausa bat aurrera, ba. berria ikasolari buruz itzen godi gumaitek. Bai. Zer da? Bueno, Egin, egin, egin aurrelako berriak ekartzea, ez, albisteak ekartzea, asko gustatzen zaiz. Zergatik, ba, e, zan beti, e, ingurune digitalari dagokionean eta betitze egiten ditugu arriskuak edo ez dakiz zerbaki zerba. Bueno, gauza bat osoena. E, aspaldiari ginen esaten, importantea dela, oso garrantzitsua dela, ezkuntzan erabilializatea eguneroko tasuneko gaiak, albisteak, eta bar, izan, eitebekoak, izan berriakoak, besteak, dauzkagun hoietatik. Zergatik, ba, e, oso importantea da, etorkizuneko iritar e, kritikoak ezitzea, eta ezitzea euskaratik, eta Nai. euskarari begira, eta aktiboak izango direnak, eta enteratuko direnak hori azteko, ze oso importantea dana da, gure gazteak egotea ez bakarrik, ba, beste historio batzuetan, baitzi jakikia munduan gertatzen direla, ba, uentxe bertan kontatu ditugun gauzak, ez da? Eta horretarako, bueno, ba, utxuni hori edo betetzera dator berria ikasgela, eta norbat jenai badu madu bertan sartu ikusten ari bali mazaudet eta bar, ba, berria puntu barra ikasgela. Osa, oso esinplea da eta e, ikusi zer topatuko dugu hor, ez? Ba, e, berrian bertan lantzen diren gaiak, baina egokituak ikaslei begira. Ba, amabi hortik, amabi amasei hor ingurune, ba, DBH ba, debeatze, irulau, horiei oie, begira. Eta orduan e, ikusiko ditugu sartzen bali bagara, ba, ditugula horrelako hiru toitzo edo hortze ikusten ditugunak, ez? Eta hoiek iragaziak dira. Ordun gaiak bilatzeko errezago. Eta zer gai ba, e, daude ikas materialak, ba, fizika, kimika, e, ekonomia eta enpresagintza eta olako gauzak, baina baita gaiak topatu litezke ba, generoari buruzkoak, euskerari buruzkoak, gizarte gaiak hori bere osotasunean hartuta. Eta, e, orduan, klik egin gero, badago beste erlaitz bat edo beste boteitxo bat esaten dizuna ze formatutan nahi dezun. Eta hori ere oso importantea da, ze ez da bakarrik irakurtzekoa, bezik egongo dira baita infografiak, badakizue berriak ere lantzen dituela horrelako infografiak oso gainera, Osonak, bai. e, oso onak bai, e, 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 ba berri asko hautezkundiak eta horrelako gauzak bateko eta horrelako gauzak. Orduan, e, zentzu horretan, norabide horretan, ba, e, beti kejatzen gara gure ikasleak jotzen dutelako gaztelaniara ingelesera edo zein hizkuntzatara gainera gaur egun errezagoa da baldin eta edukia e, erakargarria balin bada ondo aurkeztuta balin badago ze hori ere begietatik sartzen da ez ordun ba bueno Espazio txiki hori osatzera badator, ez duitu, ba, esaten duten bezala, e, munduko goza guztia konponduko, ze bakarrik dau, asierako urratxa. Badaude nei gustatzen zaitu urratsa hau asko, baina gero einbiditan egoten naiz ikusten dituanean, ba beste herrietako ba, komunikabideek zer egiten duten, ezta? eta bueno, or, ari gara e, e, bueno, e, benetako e, egokitutako albistea eta gero klik eginez ikustezakegu originala. Eh? Baina esaten ari nintzena beste herrialde batzuetan eta hori badaude horrelako e, aspalditik tradizio handia dago ikasleak e, albisteietara jotzeko edo joarazteko edo horrelako zerbait. Ez? Eta bat badago time hor ikusten ari garen hori time kids horretan. Eta Times Kids horrek ez du iken egokitu nivel batean. Lau niveletan egokitzen ditu artikuluak. Orduan pentsa, irakasle bat entzat, e, lantzen ari balimazara e, klima aldaketa, e, klima aldaketa eta bar, ba, ikasle gela abiaduraz eh, abiadura ezberdinetan edo e, eh, ularmen eskaxagoa edo aurreratuagoa duten entzat, ba, egokitu gai bera lantzeko. Baina zein interesgarri, umiek eta umiek ba, dauzelako. Ba, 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 e, da Liburuekin eta berdinak gertatzen da. Ba, Errumen pelikulek ez, irakurteko batzuk bai beste ba, batzuk ez. Ba. Baina... E, galdetzen zuen umiek, ba. albistei buruz, eta zein da hau, anor da, eta zer, Eta hau da, zera bilgarria. Ba, Ozera bilgarria, eta gaina honek, e, gune honek konkretuki dauzkenei asko gustatzen zailan gauza bat, eta da, erreportari txikiak egiten dituzte Orain, e, gaiurrera jun aurretik lasgora Boris Johnson elkarrezketatzeko aukera izan dute, hemengoek ba, e, time kitzekoek, eta orduan ba, e, da modu bat sentzibilizatzeko ikasleak, ba, e, gaur egun ba, puripurian dauden gai hoiekiko, eta egin diote elkarrizketa, eta gero ratera dira, eta bueno, eta aurrekin batera zabaltzen da esparru guztietara. Eta gainera hauek are gehiago dute materialak baliabideak ez bakarrik egokitutakoiek e, dauzkate lantzeko material ariketak egin data dena, osea baliabideak klasean erabiltzeko. Bai. Eta baliabide hauek erabiltzakete gurasoek, baita dago esparru bat gurasontzat, bai. ba etxean, ba agian, ba ikusten berdin baduzu bali balin badaukela bat hori egin dezakezu etxean zure umearekin, zure seme-alabarekin. Gero badago beste bat, Eskain Newseko, bueno E, eta gero daukeu, e, Sky news hori, antzekoak dira, arpidetzak egiten dituzte, eta gero dau, e, peti libe edo, hori egunkarikoa, eta hori, eta hemen ere, E, lantzen dituzte oso moduludikoan ikusten ari garen horren e, inguruko baliabideak daude, eta gai oso serioak lantzen dituzte, badide siriako gatazka, edo hauteskundeak, ematen duena agian ez direla ikasle modukoak eta engai horiek, ba, bai, estatu batu hauteskundeak, hautezkundeak, baina baita frantziakoak, edo nizako atentatuak, Paris, bueno, E, egoera e, ba, pixka bat horiek ere ikasleek ikasi beharreko egoreietan sartzen dira. Eta hauek ba, dute sistema, arpidetza sistema bat, eta doaz ba, berriak orain txe ikasgelan egin duen horren e, pausotxo bat aratago. Ba, Zein interesgarria ba, berean? E, bueno, ba, pertsona kritiko bat e, sortzi e, umetatik, ikusti e, gauze batzuk e, feikak direla, eta barra eta barra, ba, e, bueno, oso. zentzuk kritiko hori lan. Bai, hori, ba, hori da, ori, ori da e, txikitatik ikasten da, eta hori ze gaina txikitatik, e, ari egotera gertatzen ari denari, eta, eta hori, e, iragazkiak eukitzera ez zeuk irizpideak eta osatzen jutia, Hori eh, albize... testu liburu batekin lanzea oso zaitu. Egiten dute ba. E, kurrikuldiumean ba. eh, txertatuta bye. baita ere albizte gigintza eta egiten dituzte irraz saioak. Eta nik uste dut ekaina hor askok eta askok, bueno, bokasi jotxua ere lantzen dutela ba. igual, eh? Kazetari eh, oh. batzuetan, alde zaurretik landuta balin badago, esan nahi den material ba. eginda dago, ordu dira albisteak iaskoak. Edo guen dala ba. Ez dira gaur bertan egiten ari garen hori da falta faltadan. Bye. Bye ez Basta, ez ba, esta, ba, da gaina bi gauza desberdin dira, bi gauza desberdin dira, eta bestia ba, ah, jarraipena. Beste gauza bada, ba. ba, gaurko albistea ba. Ba, gaurkoa, eta etxean gurasoekin itzegiteko ere, ba. Ba, e, da gauza ba, bera. Baiz, askotan joera hori daukago, ez, eskolaren gainuztekoa, eskuntzaren zama, eta eskuntza etxetik azten da. Haukeratzen utziko izut, Ez dakitx metabertsora eramango gaituzun edo beste zede sozial bat? Ba, igual metabertsora jugo gaia, hola esan da ematen du gaina, ba, ez dakit... Ba, metzar zailu bueno, dala, baina... Ba, nikotet, <laughs> Nahi bai! <laughs> hagu, no? Bueno, emetxe eh? daukagu gure artista hau, ez? Eh, eh, eta baino. baina e, ezin genuen utzi, albiste hau pasatzen, ez? E, eh, gauza bat, esan ha. behar dugu, eh, Nik ja askotan esan dut ze, ze nazkartzen ari natzaion, baina gauza bat esan behar da, ze argia dan, Gostan ze listu dan... Eta bitu orain zer Eta bueno, e, ikusten ari gara hori ez? Orain aurkeztu duena da, olako eskandalo honen erdi-erdian, guatzen zeate azkenekoz nola esango genuen telenovela hontan Francis Hagen e, langile hoiak nola egintzuen e, ba, salatu du, bai estatu batuetan, bai emengo Europako Parlamentuan, ba, beraien jokaldi txarrak eta guatzen hori dena, diburu zitzein genuen. Ba guain lehen gogunean, guain azte, bete edo gehiago, aurkeztu du metabersoa deitzen den hori. Azteko, Facebook jazta izango Facebook. Facebook enpresa bezala, Whatsapp, tele, e, Instagram eta Oculus eta Facebook hartzen dituena, meta deituko da. Eta bere bizioa da, Mark Zuckerberg honena, ba, denak bizitzea bere meta bertsoan, unibertsoa bezala, ba, meta bertsoan, meta beraien enpresa horren bertsoan. Eta horrela egin zuen bere aurkezpena. Ateratzen da. Etxe horretan kontzertu hoietara ligatu hortik dena. Claro. Zu bizi horretan. Baino ez da zein da e, desberdintasuna. Guk gain arte interneten nabigatu egiten dugu gaude kanpon eta ikusten ditugu edo kontsumitzen ditugu eduki batzuk eta horrela. Orain gontan izango da gu sartu eta egongo da e, Second Life garai bateko e, horren antzeko zerbait mundu virtual paralelo batean gure abatarra ukiko dugu eta horra saltzen aurkezpenean Mark Zuckerberg bere abatar horrekin bere etxean eta bere etxe bihurtzen da hori eta gu jungo gera horrela, ez? Eta ordu esango dizut, ieski e, laneko e, kontu bat daukagu Bueno, ez igual tabernakora ere jungo gara, ez? Baino lehenengo igual lanekoa. Ba dauzkegu e, denak horizon deitzen die, horizon work, horizon estakizer, horizon leku guztiak eta leku horietan bizial izango ditugu <mimitra> eguneroko e, esperientzia guztiak, bailanekoak, bideokonferentzia. Aber, tabernan, zerbeza bat zelan edan alda. <laughs> Z bera hon da hau ni etxien, neugakarrik. Bai, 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 ba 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 zaude, beta horrekoa jantzita, <cansi> <laughs> da, hori, e, guatzen zate, bueno, nola dauden aplikazio horiek edo realitate virtualarekin oraindikenez, indikenez, erabat garatua, baino bai, hola, aldapaba gesten dezula eta ematen dula benetan, bildurre sentitzen dezula. Ba bera, zuk zure zuk eukiko zu Baina nola egon gozan, eta gainera gaina, e, beste betaurreko batzuekin, areagotuekin, e, realitate areagotuko betaurrekoekin, hologramak ikusial izango ditugu eta ja hologramak izango da ba gu hemen egongo bagina bezala ez gaude baina ez daukezu ba hitz egiten ari zaren pertsona hori ba e, itxura dena itxuran eta horrela ez ja, eta honekin ba, bai. e, maite eta e, asaltzen ematen duelako beti entzuten du nien hemen e, e, eta gero e, ez barru desartzen gara nien dano zelelo kuadrilla geratu behar zaigun ametik urte gitzira izango garan dano eta hor bukauko dugu ane, gauzak erosten eta dena eta dirue gastatzen batez ere hori. Kontzertu batera joteko eta, eta, eta ez dakiz zer Eta an aurrera penata titularra minutu pare baditu delako, e, Covid 19ari dagokionez aurrei buruz. Zer dakigu ez da badagolako. Bai, bai eh. da hondilla dago eta ikusten da gainera, ba bueno, seguru asko aurrikuspena da ilabete baino lehenago ja Europako zendagaien agentziak baimena emango dula txertatzeko bost eta amaika urte bitartekoak, ez da? Eta aurre lagunduko luke asko, ba, e, bueno, En, talde immunitatea badakigu ez dela izango teknikoki, baina bai, ba, babesa aredatuago izatea. Ez, eta orduan, ba, bueno, bai hasi dira harreta jartzen e, ikusteko zer gertatzen dan. Zer, da, azterketa asko egin direla, baina ez direla askotan iritsi ondorio garbietara oso partzialak eta bakoitza bererara egin ditulako. Gero hiek elkartu egin behar dira eta ikusi bateragarria diren emaitzak eta hortik ba, ondorio sendoak ateratzeko ta adibidez, ezabaidetako bat izan da, kutsatzen ote diren guaina. Ta erantzuna da baietz. Ikusi dute, kutsatu, infektatu, infektatzen direla txiki-txikiak izanezik ezik, baia urte dauzkatenak, bai, En, infektatzen dira guaina. Besteak ez, ze hartzaileak, virusaren hartzaileak, orain dik ez dituzte espresatzen, ez dituzte adirazten gene horiek, eta orduan ez dute hainbesteko errezazunik virusa barneratzeko. Baina ja, adinarekin hori, gaitasun hori hartzen doaz, ez da ezaugarri hori badaukate, eta orduan bai infektatzen direla. Aldiz, ez dute transmititzen inundik inora adina. Eta ez da hona da, Superkutsatzaile fenomenoa. Uh -huh. Superkutsatzaileak dira pertsona hoiek, ba, e, pertsona bakarrak bere inguruko askota asko kutsatzen dituenean eta hori normalen beti da lotuta, ba, itxilea, aireztapenik gabe eta maskalarik gabe. Baldintza horietan, ba, infektatuta dauden heldu batzuk, beste batzuk baino gehiago kutsatzen dute. Baina umeetan ez hori gertatzen. Orduan Gehiago egiten dute bektorelana, lana, alegia gu kutsatzen ditugu, helduok kutsatzen ditugu, eta gero kutsatzen dute beste helduren bat gertukoa, izan daitekela kasurik okerrenean pertsona zaurgarri bat adinagatik edo uh -huh. bere immunitate sistema haula eta txertuak ez dira ba, nahikoa epa bezik e, sortu eragin, ezta? Baina bestela, ba, beraiek ez dute e, super izateko gaitasunik beste gauza bat bai estatu dutena, eta hori badagenekin ez direla larri gaixotzen, ez dira hospitalera ja, pena ziristen, eta eriotza kasuak ere oso harrarua dira, eta askotan lotuta beste kaitz batzuekin orduan mm. alde horretatik hori ere karbi dago. Jarraituko dugu e, gaiarekin e, kutsatze datuak direnak dira, bai. E, hasi dira berriro be, e, ospitaletan presioan amaritzen, jarraituko dugu, e, ba, zelanez, e, gaia, ana, zebre laguntzarekin e, gaurra purtsu bet, baina jarraituko bai. dugu e, gaia saltzen zebre laguntzarekin, guretzat e, lujo bat alako lehenengo eskutik e, datuek ja, hartzi ez ureskutik, eskerrik asko ana, eskerrik asko maite goni. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko guztiegi, eskerri, bihar guantatuko gara. Mila esker.